Kaixo maite kutunak, fashion zen naiz. Nire familiaren bideotutorialekin amaitzeko Instagramer/influencer bat izateko tipak eskainiko dizkizuet. Badakit nire gurasoak super boring izan direla, baina lasai. Hemen dago fashion zen zerbait cool eta erabilgarria erakusteko. Nola insan super pogu Instagramen. Lehenengo argi dago Instagrameko kontu bat behar duzuela, osea, basic. Ez baduzu, zerotik hasi. Behin kontua edukita, nik bezala, jentea petizioekin bombardeatu. Hola. Aldu zuen guztiei. Bueno, momentuz nahiko. Horrela, follower kopura gora egingo du, eta ez badizute petizioa onartzen, sorry. Ez ara popu orainik, baina lasai, horretara dago hemen fashionze. Orain, hasten dira influencer bihurtzeko tipak. Bat. Izen itxaskor eta ezagutzeko erraza behar duzue, nik bezala. Horrela. Perfileko argazki artistiko bat ipini, eta please, ez jarri objektu edo paisajen argazki bat. Osea, bisaia da arimaren izpilua. Hirugarrena. Benetan arrakasta izateko, zure kontua publikoa egin behar duzu. Horrela, edozeinek ikusi ahalko du zure perfila. Eta baita komentatu ere. Haterrak min egiten saiatuko dira, baina don't worry. Be strong, zure fanak zurekin egongo dira. Laugarrena. Zure kontua esplotatu egin behar duzu. Ta ez baduzu, barkatu. Laugarrena, zure nortasuna esplotatu, eta ez badaukazu, sorry, asmatu, postureoa asko eramaten da. Bosgarrena, argazkiak igotzea beharrezkoa da, denek antzeko tematika jarraitu behar dute, nire kasuan, ni. Seigarrena, argazkiak igotzea baino garrantzitsuagoa filtroak erabiltzea da. Hori nire anaiak esplikatu dizue. Berak. Zemat eta filtro gehiago, orduan eta ederragoa. Eta gainera, follower gehiago. Gehiago eskatu daiteke. Ta zazpigarrena. Egun osoan aplikazioan sartuta egon behar duzue. Followerrekin kontaktua mantendu behar duzue. Horrela, like gehiago lortuko dituzu. Eta gainera, agian, markek zurekin kontaktuan jarri nahiko dute. Adibidez, Adidas Superstar super demodan daudenak. Eta hau izan da dena etorkizuneko influencerrak. Espero dut niri bezain ondo joatea. Hurrengora arte, instalovers!